Bueno, dakizuen bezala, aurreko ostiralean jakin izan genuen udalak bertan bera utzi duela BBVA plazan zuen merkatalgune handia eraikitzeko proiektua. Lehen da bizi esan behar duguna da, ba, bueno, pentsatzen dugula erabaki hau onuragarria dela Bilborentzat, eta baita ere garaipen bat proiektunen aurka egon diren auzoelkarte, mugimendu ekologista eta guretzako baita ere alderdi politiko moduan. Bere momentuan esaten genuen, konsolidatutako plaza baten inguruan ari garela, eta horregaitik hau ezin zela desagertu, baina argi eta garbi esan behar dugu, pentsatzen dugula udalak ez duela atzera bota kontsentsu falta baizik eta agerian geratu delako noren mesedetan gobernatzen duen Bilboko udaletxe honek, ez? Nola, bere politiken gehiengoak enpresa handien mesedetan egiten diren. Hori da agerian geratu dena, eta horregaitik EAJ-ko gobernua atzera bota behar izan du bere erabakia. Baina, edozein kasutan, guk argi daukaguna gaia ezin dela horrela geratu, bestela, akaso, hilabete batzuen buruan berriro egoera berdinean egon alginelako, eta orduan guk planteatzen duguna da aurrera pausu berri bat ematea. Eta hain zuzen ere, da, plaza hau jabetzaren erregistroan inskribatzea. Dakizuen moduan, EH Bildu izan zen duela hiruzpalau aste argitaratu zituena 1965-ko paperak, hor agerian geratzen zen gehiegizko volumenaren truke zesio bat egon beharko zela, 650 metro kuadroko zesio bat, eta baita ere dakizuen moduan EH Bildu izan zen agerian utzi zuena, ba, plaza honen kasuan bere garaiko hirigintza ordenantzen 50. artikuloa aplikatu behar zela. Eta 50. artikulu honen arabera argi eta garbi izaten zela. Gehiegizko altura horren truke, edo zesioa egoten zela, edo bestela plaza, esi bat esitzi beharko litzatekela. Argi dago, plaza ez dagoela esi bat esitzita, etorregaitik guk ulertzen dugunaren arabera, plaza jabetzaren erregistroan inskribatu beharko litzateke udalaren izenean noski. Zergaitik, pentsatzen dugulako, espazio publiko hau ezin dela galdu, eta herritargoarena den eskubide hau mantentzeko beharrezkoa dela tramite legal hori egitea. Horretarako, mozio bat eramango dugu udalbatzara, hain zuzen ere mozio horretan hori da eskatuko duguna, plaza inskribatzeko txosten juridiko bat egitea, alde batetik hirigintza eta ekonomia eta ogasun sailak egindakoa, eta bueno, hor ikusiko dugu zein den alderdi politiko bakoitzaren interesa. Nork defendatzen duen plaza publiko hori, eta hiritargoak plaza publiko horrekin disfrutatzeko daukagun eskubidea, eta nok defendatzen duen BBVA bezalako enpresa pribatu baten eskubideak nor defendatzen dituen, ez? Hori da ikusiko duguna, eta abenduak 10-ko udalbatzara eramango dugun mozioa.